nien eiz inor ezer esateko, Mhm. Mino, nien eiz identifikatua sentitzen ez delako hori bizitzen, nik ez dakat musika enpresa bat. Orduan, hor ena honez ere errexagoa egiten zait esatia hau. Nik jotzen dut talde batekin, entzute gaituztenak gure lagunek eta familiarrek akaso. Ez dakit norbait gehiago, eta zarketak. Ez dakit norbait gehiago entzungo gaitun. Zarketak esan du azkeneko kanta oso flojoa dela, ez dela inkainerua, eta ez dakit entzungo duen, muixu bat zarketa. Urrengo zedian berriro kaina mango jogu lasai. Baina, karo, ez gaitu inorrek entzuten, ez dugu euro bat ere iragazten, iten egia da gukien degula por amor al arte. Osa, bestela ez gineake horre hongo. Baina, imaginatu, hasten gaituztela, hasiko gaituztela deitzen eta ez dakiz zema kontzertu eta dirua irabazten, ba, igual ikuspuntua aldatuko zen. Ez da gure kasua, ez da nere kasua, Arturo, osea, individualki hitzein da, ez da gure kasua, orduan ezin dut hitzein.